Zarauzko udalak 39. Basarri bertso paper saria antolatu du, euskara eta bertsogintza sustatzeko asmoz. Hauek dira lanek sariketan parte hartzeko bete beharreko baldintzak. Bertso paper bakoitzak gutxienez 8 bertso izan beharko ditu. Gaia librea izango da. Bertso sorta bakoitzaren doinua izenburuaren ondoan zehaztuko da. Parte hartzaileek gehienez 2 lan bidali ditzakete. Eta lanak originalak, argitaragabeak eta beste inolako lehiaketetan saritu gabeak izan beharko dira. Lanak aurkezteko epea 2023ko ekainaren 21 amaituko da, eta uztailaren 4 jakinaraziko da epaia. Bertso astea ospatuko da uztailean, eta bertan egingo den ekitaldian emango da saria. Irabazleak 1.530 euro garbi jasoko ditu. Lanak posta elektronikoz aurkeztuko dira, kulturaabildua@zarautz.eus helbidera bidalita. Xehetasun guztiak zarautz.eus helbidera aurkituko dituzue. Basarri bertso paper lehiaketa. Zarauzko udala.